Argindarra merkatu egingo da, euneko bi inguru. Oizkan titularra da, baina Espainiako gobernuak kosta la kosta bilatu nahi izan duena. Argindarraren faktura euneko amari gozeniaz, eta aurten agustura aurte beste inbestea igo da. Bai, zerbait egin beharra zegoen, kompainian handien aitzakiak agortzen ari direlako haizea eta hor falta zireniaz eta urten zeobi eta petroleo garestiak. Aspaldian da merkatu ilun baten mekanismo interesatuak direla, argindarra gora bultzatzen dutenak beti. Baina nork jarriko dio katuari joarea, Pedro Sánchezen gobernuak onartu du goitik bera aldatu behar dela prezioa finkatzeko sistema, baina denbora eskatu du. Bere gutxiengo parlamentarioak ematen ez denbora alegia. Bai, eta naiz eta ez sartu konpainia elektrikoen festa amaiarazteko lanetan, Madrileak petatxu batzu jarri ditu faktura eguneko bi inguru jaizteko. E, koizpenaren eguneko zazpiko zerga zerora eraman du eta bonu soziala lortzeko irizpideak zabaldu egin ditu jende gehiagok eduki dezan laguntza.